Marko gezur handi baten historia da, azkenean da 2005ean gertatutako istorio bat, Henri Marco izeneko pertsona batek gezur handi bat kontatu zuen. Berak beti esaten zuen kontzentrazio esparru batean egon zela, nazien kontzentrazio esparru batean, o eremu batean, eta 2005 urtean Benito Bermejo izeneko historialari batek bere gezurra deskubritzen du. Orduan, pelikulak erakusten du nola Marcok bizi izan zuen garai hura, baita ere nola hasten dan gezurretan, eta baita ere gezurra deskubritzen denean nola reakzionatzen duen. Hasierako ideia dokumental bat egitea zen, eta Enric Marcokin, benetako Enric Marcokin bildu ginen hainbatetan, eta dena ondo zijoan, baina behin esan zigun, Alemaniara joan nahi zuela, paper batzun bila. Ze bera ez zan inoiz kontzentrazio eremu batean egon, baino bai, kartzel arrunt batean, ezta? Eta orduan, kartzel horretan egon zela akreditatzen zuen papel batzun bila joan nahi zuen, eta hori izan zigunean, pentsatu genuen, berarekin joan nahi genuela hori grabatzea. Eskatu genion eta berak esan zuen nahi zula bakarrik joan. Orduan, onartu genuen, baino gero, bidai horretatik bueltatu zanean, esan zigun, beste talde batekin joan zala, bidai horretara, beste talde horietakoak baita ere zinegileak zian, eta gu bezala, urtebetez lanean egon ziren bereekin, guri ezer esan gabe, eta hori gutxi balitz, esklusibitate kontratu bat firmatuta zakaten berarekin. Orduan, gu gelditu ginen tonto aurpegiarekin eta ezin izan genuen dokumentala egin. Eta 2010 urtean, zinemaldian ginela, Marco azaldu zitzaigun, butifarra batekin eskuan, esanez nahi zuela bueltatu, zerbait egitera gurekin, ezta. Dudik gabe, Marco Goy izan zitekeen, historia honetako bosgarren gidoilaria, ezta. Pelikulan gertatzen diren sekuentzietako asko, berak, sortutakoak dira, ezta? Eta dialogo batzuk baita ere. Jakina, gero horri danai forma behar zaio, eta gainera, Marcok zaukan, arazoetako bada hainbeste gauza gertatu zitzaizkiola, eta baita ere beste gezur daudela baita ere bizitzan, orduan, aukeraketa bat egin behar zela, ezta? Benetako Marco oso pertsona konplexua zan. Marcok, bi alde ditu, ezta? Alde batetik da extraordinarioa, egin zituen gauzengatik eta baita ere, bota zituen gezurrak, baina baita ere behin egia deskubritzen denean bere erreakzionatzeko formagatik. Hau da, ez zuen barkamena eskatu eta jarraitu zuen leku guztietan defenditzen, bere egia, ezta? Bestetik, dena gara pixka bat Enric Marco, ezta? Ze denek, makilatzen dugu gure errealitatea, denak erakusten dugu gure bertsiorik onena, eta hori egunero ikusten dugu adibidez, sare sozialetan. Jakina, ez, Marco egiten duen, maila horretan, ezta? Hemen dago paradoja bat, ezta? Azkenean, memoriaren kontuan, azkenean, Espainiako deportatuek ez zuten izan, bere garaian, inongo laguntzarik, eta orduan, bertan gaur egun asoziazioetan eta deportazioaren alde, lan egiten dutenak, justo bere lana da gogoraraztea ze gertatu zen, ezta? Ze gertatu zen alde batetik, atzera begira, baina baita ere, gaur egun eta etorkizunean, gauza hauek, errepika ez daitezen, ezta? Eta zentzu hortan, memoria eta atzera begiratzea eta egia, oso importantea da, ezta? Eta, hori da, Marcok egiten zuna, ezta? Guzti hori, zabaldu, baina, claro, gezur baten bitartez. Berak egin zuen, gauzarik, ez dakit nola ditu, diskutigarriena, edo, miserableena, edo, txarrena izan zan beste deportatu baten, identitatea eta memoria lapurtzea, ezta? Enric Moner izeneko, deportatuaren, izena, izaera eta memoria, lapurtzea. Hasieratikan ikusi genuen, aktore nagusia ez oso garrantzitsua zela pelikula honetan, ze azkenean, bere aurpegiaren bitartez, bere begien bitartez kontatzen da istorioa, ezta? Denbora guztian gaude berarekin, sekuentzia guztietan gaude berarekin, eta azkenean pelikula. Kontatzen dena bera baino gehiago, baita ere garrantzitsua dela, baita ere dela nola personaje honek bizitzen duen situazioa, ezta? Nola bizitzen dituen gertakariak. Orduan hori irudikatzen da aktore baten lanan bitartez. Orduan ezinbestekoa zen aktore on bat izatea, ezta? Eta orduan, ba, burura etorri zitzaigun lehenengo aktorea Eduard Fernández izan zen, eta bueno, orain ezin dugu imaginatu pelikula beste aktore batekin, ezta? Izugarrizko papera egiten du, orain goietarako, ba, favorito nagusia da, ze Forqué saria erazi du, Feroz saria erazi du, Zek medailak baita ere, esan nahi, goia aurretik gertatzen diran sari banaketa guztietan garaile atera da. Orduan, oso arraro izango litzateke, ba, Goya ez irabaztea, gerta litekeela, eta horrek urduritasun punto bat ematen digu, baino egiari zor, uste dugu emango dula. Alde batetik pozez jaso genituen izendapenak eta bestetik ere pena pixkatekin batik bat, ikusita lankide batzuk ez zeudela. Eta nola ez, pelikula onenaren izendapena ez jasotzea, ba baita ere, ez da, ze azkenean, ba, izendapen horren azpian, ba, dana gaude. Bueno, egia esan, filmak izan dun ibilbidearekin oso pozik gaude. Hasteko, pelikula Venezian estrenatu zen eta harrera oso polita izan zuen, eta bueno, inoiz izan gabea ginen, Venezian, eta benetan, berezia izan zen. Eta hortik aurrera hainbat, festivaletan egon da, ezta? Eta festival, garrantzitsutan. Horrez gain, bueno, zine aretotan, nahiko ondo funtzionatu du. Eta, horrez gain, ba, pelikula, Frantziako zine aretoetan estrenatuko da maiatzan, eta baita ere Grezia eta Italiako zine aretoetan, ezta? Eta orduan, ba, bueno, nik uste dut, pozik egoteko moduko arrazoiak, baditugula. Momentu honetan, gure hurrengo filmaren edizioan sartuta gaude, buru belarri. Maspalomas da proiektuaren izena, euskeraz. Protagonista nagusia Jose Ramon Saroiz da, baina baita ere filman egongo dira besteak beste, Kandido Uranga edo, Nagore Aranburu. Eta, Joxe Mari Goenagak, Joxe Marik idatzitako, gidoia da, eta zuzendariak, Aitor eta Aitor Arregi eta Joxe Mari Goenaga izango dira. Orduan hori izango da gure, hurrengo proiektua. Oraintxe edizio gelan sartuta gaude eta ez dakigu noiz, estrenatuko dan, baino 2025ean izatea espero.